Ohartu gara, gaur egun, garbiketa falta enpresetan oso lasilarri bat dela. Horretarako, guk soluzioa eskaintzen dugu. Bi garbigailu mota fabrikatzen eta komerzializatzen ditugu, non lehenengoak zoruko zinkeria sokatzen duen, eta bigarrenak presiodun ur eta xaboia erabiliz zorua erabat garbitzen duen. Horrela, garbiketa oso profesional bat lortu dezakegu. Gure lehiakideak ez bezala, gure produktuak automatizatuta daude.